Kaixo, gaur azalduko dugu Classroomen nola antolatu gure ikasgelak. Bueno, behin sortuta daukagula ikasgela bat, goazen ikustera hemen zer dauzkagun. Aukera honetan, agertzen zaizkit, dauzkadan ikasgelak sortuak, hemen beheran eukiko ditut artxibatutakoak, beste urte batzutan erabiliak, hemen egutegia, hori aurrerago ikusiko du. Bueno, goazen ba ikustera ikasgela hau. Hemen, 3 puntutxo botan eman nezkero, editatu, honek izena aldatzeko aukera emango digu, kopiatu, beste bat berdina sortu nahi badut, edo artxibatu. Hori ikasturte amaieran egiteko. Karpeta hau da Classroom dago elkartuta Driveekin. Hau da, Classroomera eramaten ditudan, igotzen ditudan fitxategi guztiak, edo ikasleak niri bidaltzen dizkidatenak Driveeko karpeta batera joango dira. Nik hemen klikatzen badut, Drive irekitzen zait, eta agertzen zait Classroom, ikusten duzue, ikastaro hori. Eta hemen joango dira, ariketaz ariketa, karpeta batzuk sortzen, non egongo diran ikasleen lanak edo nik eskinitako dokumentuak. Bueno, gauza gehiago. Hemen esan genuen bezala, ikasgai batera sartu edo ikasle bezala gehitu. Goazen orain ikastaro honetara, ikasgela honetara sartzera. 3 atal garrantzitsu dauzkat. Korrontea. Hemen aterako zaizkit nik ikaslei eskaintzen dizkidadan lanak, galderak, iradokizunak guztia. Hau iragarpen taula bada. Eta ikaslei agertuko zaie hemen nik eskaintzen dudan guztia, eta beraiek bidaltzen dizkidaten lanak ere hemen agertuko zaizkit. Bueno, hemen zer dago? Gehiago zer dago. Honi buruz da ikastaronen inguruko informazioa. Hemen izena, eta gero dago hemen gauza bat importantea, kodea. Ikasleak sartzen badira Classroomera eta esaten badute gehitu sartu ikasgela batera, hemen egingo nuken bezala, sartu ikasgela batera, kode hau jartzen badute nire ikasgelara sartuko dira. Hau da ikasleak gehitzeko. Gero azalduko dugu beste zerbaitxo bat. Hautatu gaia, hau da irudiak aukeratzeko, besterik gabe. Kargatu argazki bat, nahi badugu hemen guk personalizatu argazki bat. Hau da garrantzitsuena. Baina, gero guk hornitzen joan behar dugu, gure ikasgela hornitzen joan behar dugu. Hemen, konturatzen bazarete, azpian dago plus bat. Eta daukat. Sortu iragarpena. Hemen iragarpenak dira. Anuntzio batzuk, nik informazioa emateko, ongi etorria emateko, adibidez, orain ongi etorria emango diet. Ongi etorri teknologia ikasgaira. Ikasle guztiei? Bai, ikasle guztiei. Hemen nahi izango banu erantzi dokumento bat edo bideo bat, hemen daukat aukera. Hemen horrela. Hemen nahiko banu argitaratu orain bertan, programatu, pentsatu azten dela, astelenean azten dira klaseak. Hemen ematen badiot, hau
ongi etorri hau argitaratuko da datorren astelehenean. Listo. Orain ikusten duzue hemen, gordetako iragarpenak. Hemen dauzkat, edo zirriborroan edo programatutakoak. Baina hau beraiek ez dute ikusiko, programatuta daukadan irailak 10 arte. Bale. Hau da orduan, iragarpenak azaltzeko. Hemen daukat berrerabili. Hau da, joan zen ikasturte, edo artxibatuta dauzkadan ikasturteetan zegoen iragarpen bat, publikatzeko berriro. Pentsatu iazko bat. Ongi etorri teknologia gelara. Begiratu hemen. Hau. Berrerabiltzen dut. Argitaratu. Eta argitaratu zait. Baina nola programatuta daukadan bat, hau ezabatuko dut. 3 puntutxo hori eman da. Egin ezak editatu, zerbait aldatu nahi badut, ezabatu edo kopiatu esteka. Kasu honetan ezabatu egingo dut. Ados. Ze hemen daukadan hau, astelehenean argitaratuko da. Jarri dezagun ikasgelak. Ikasgelako lanak. Hau da lanak argitaratzeko. Hau erabiliko dut, batez ere erabiliko dut, asko erabiliko. Hau da, lan bat bidaltzeko, edo galdera bat, begiratu. Sortu ematen badiot, lanak edo galderak bidali nezazke ikaslei. Edo berrerabili, lehen egin dudan bezala, iazko galdera bat edo lan bat. Eta gero ikaslei agertuko zaie iragarkita taula honetan. Guztiak agertuko dira hemen, bai, anuntzio edo iragarpenak eta lanak ere. Bai. Orduan, hemen daukat gaiak, hau oso importantea da. Nahi badut, nik bidaltzen ditudan lanak antolatuta egotea, hau da, gaika adibidez, gaiak zehaztu behar ditut. Banoa, ikasturtean zer dauzkadan gaiak zehaztea. Bat adibidez izango da, sarrera. Gehitu. Oso ondo, gai bat zehaztu zaigu. Beraz, nik lan bat nahi badut iragarri, esan dakizun guztia teknologiaren gainean. Bale. Ikasle guztientzat, batzurentzat zehaztu dezaket, puntuak, kalifikatu gabe, edo, bueno, edo 1 puntutik gero zuzendu nahi badut, zenbatetik zuzendu nahi dudan, epe muga, noizko egin behar duten, noizko, adibidez, imaginatu, bukatu behar dutela, 14 Vale? Orduan, hemen jartzen diet, noizko egin beharra daukat. Ez dago gairik. Hau klikatzen dut, zer egingo dut nik. Sortzen ari naizen lan hau, sarrera gaian kokatu. Sailkatzen ari naiz. Hemen nahiko banu dokumento bat igo nire ordenadoretik, edo nahiko banu driveetik, nire unitatetik ekarri dokumento bat, edo lotura jarri, horrela egingo nuke, YouTubeko bideo bat, elbidea hemen jarri, edo aurkitu, hemen elbidea jarri, edo bestela hemendik aurkitu, edo esteka bat jarri. Vale. Nik egingo dut argitaratu. Eta argitaratu zait sarrera gaia. Hemen sortu nahiko banu beste gai bat, informatika gaia da bigarrena,
Ni ja sarrerako jarduera guztiak bukatutakoan, urrengo adibidez galderak egingo nituzke sailkatu informatikan. Jarduerak sailkatzeko modu bada. Vale. Orduan, joango naiz, nik sortzen galderak, lanak, iragarpenak, guztiak agertuko zaizki hemen daukat lan bat, eta programatutako, lehen egin dudana, ongi etorria, datorren astean sortuko dena. Agertuko zaiena. Bueno, hurrengoa, jendea. Ikastaro oso ondo dago, baina jendea behar dut, ikasleak behar ditut, batez ere. Jendeari ematen badiot, agertzen zait, irakasleak. Nahi badut, hemen, irakasle bat gehitu nezake. Hau da. Gela bat, bien artean emateko, edo imaginatu nik ematen dudala A klasean, eta beste batek ematen dudala B klasean. Orduan, bakoitza zer egiten ari garen jakiteko, hemen idatzi dezaket, Iñaki adibidez. Orduan, gonbidatu dut, Iñaki gonbidatuko dut. Gehiago, irakasle bat gonbidatu dut, baina orain nahi dut ikaslea gonbidatzea. Posible da, lehen esan dudan bezala, kode hau idazten badute, sartu ikastaro batera, ikasgela batera, eta kode hau idazten badute, automatikoki sartuko dira nire klase honetara. Baina, nahi badut, gonbidapenak bidali ditzaket. Plus honi eman, eta jarri dezaket. DBH bat A. Familiak ez, ikasleak, orduan nik guztiak gonbidatuko nituzke. Zer egiten du gonbidapen honek? Mezu elektroniko bat bidaltzen die, Gmailera, eta beraiek onartzen dut. Edo baita ere, gertatzen da, ni gonbidapen hau egiterakoan, Classroomen agertzen zaie, nire klasea, baina beraiek grisen agertzen zaie, eta onartu egin behar dute. Bueno, jarraituko dugu, gauza gehiago aipatzen. Besterik gabe, baliogarria izango zaizuelakoan, Classroomekin hasteko, hurrengo arte.